Udaletik martxoak 8 begira mezu bat zabaldu nahi dugu, eta mezu honek 3 ardatz nagusi ditu. Alde batetik, Hondarribiak berdintasunarekiko duen konpromiso irmoa zabaldu nahi dugu. Izan ere, berdintasun erreal eta eraginkorra giza eskubideen oinarrizko eskubide bada, eta ez litzateke ulertuko aukeren berdintasuna gabe demokrazia justu bat. Beste alde batetik ere, gure kezka adierazi nahi dugu diskurso antifeminista eta misoginoekin gaur egun gure inguruan entzuten ari geren diskurso antifeminista horrek oinarrizko eskubide horren kontra egiten du. Eta, ari direna egiten neurri batean da, feminismoak bere ibilbide osoan lortu dituen lorpen horiek nolabait zalantzan jartzea eta indarkeria matxista bera ere deslegitimatzen ari dira. Beraz, diskurso horren aurkako jarrera azaldu nahi dugu Hondarribiko udaletik, eta azkenik eta horri lotuta ere indarkeria matxistarik gabeko eta errespetuan oinarritutako gizartearen aldarrikapena egin nahi dugu. Ulertzen dugu ez dela bidezkoa gizarte bat, komunitate bat, non genero edo matxismoan oinarritutako indarkerian daukan inolako errorik edo. Aste honetan zehar kartel bat izango dugu irudi edo nolabait, prozesu parte hartzaile bat eginda, 17 lan aurkeztu dira eta 17 lan horietatik epaimahai batek erabaki du Noa Goikoetxearen lana balioestea, 2026ko martxoak 8 asteari begirakoan. Hasi nintzen mezonen inguruan pentsatzen eta egin nintuen eskuz hainbat bozetu. Eta azkenan, atera ditzen irudia dira horiek, dela hiru esku hau bat eta buia eta kontrastea duten irudia, eta azkenan da mezuaren inguruan garatu diren iruditegiak eramaten zidan. Emakumearen aste hau Emeki Elkarteak 1993tik antolatzen duen alduntze astea da. Eta 33 urte hauetan, aste berezi honen barruan, genero ikuspegitik hitzaldiak, tailerrak, erakusketak antolatu izan ditugu Hondarribiko udalarekin eta herriko eragile eta elkartekin elkarlanean. Emekitik ezinbestekoa iruditzen zaigulako sarean lan egitea eta sarean lan egiten jarraituko dugu gure herriaren alde eta berdintasunaren alde. Elkarrekin lan eginez, egitarau zabalagoa eta anitzagoa antolatzeaz gain, kolektiboki lan eginez, gizarte loturak ere indartzen direlako.